Laket elkartea Euskal Herriari deika. Droga debeku politiken eragin gaiztoak zalantzan jartzeragoaz. Eztabaida zahar bat berreskuratu nahi dugu. Guazen ba hitz egitera. Txaldeko 8 dira, hor zuzenean gaude, ikusten duzuenez pixkat beranta hartu dugu, 8:10 edo horrelako zerbait. Eta eskaliera hoiekin ez duzu ezagutuko non gauden, baina jakintzazue Gasteizen gaudela eta drogari buruz hitz egiteko. Bueno, Iñaki hor ikusten zaitut, zuzenezkoa zuen eskutan dago. Kaixo, Gabon. Gabon danoi, hemen Gasteizen eta izpide drogen legalizazioa izango dugu. Drogen legalizazioa, drogen debekuaren eraginak, kalian, ekonomian, ikusiko dugu nun amaitzen den hau guztia, ezta? Horretarako, ez dugu denbora askorik, ordu bat eta 10. Eta horregatik nik uste hasiko garela, ez da, 7 gera, asko hitz egiteko, gai potoloa. Ordu beste barik, aurkeztuko zaituzte eta aurkeztuko zaret, ez da? Riki eta Eider Iturriaga ditugu. Kaixo. Laketeko kideak. Hori da. Hemen barratzean jarri digute. Proposatzen eztabaida hau egiteko, gonbidatu hauek dauzkagu oso onak eta eskertuko genuke zeuek aurkeztea, zeuen burua. Anfitria, Bueno, hasiko gare. Martín Barriuso. Bueno, Gabon, León, depende nun gauden. Ni droga erabiltzailea naiz, aktivista eta nekazaria lanbidez, eta urte pila bat darama droga politiken alorrean, eta, elkarte kanabikoetan, ailaketeko sorreran ere hartu nuen parte, eta, horixe. Eta errepresaliatua. Errepresaliatua, bai. 7 urte eman dugu cannabis landatzea dela eta, elkarte batean landatzea dela eta inputauta, prozesauta, kondenatuta eta orain ja absolbituta, ja bertan bera geratu da dena. Zorionez. Hori da. Koldo, kaiau? Ni berez medikoa naiz, farmakologiako irakaslea medikuntza fakultatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta urte asko daramat ere nolabait ikertzen, talan egiten drogen inguruan, eta bere efektuak, eta politikaren inguruan ere. Non dago, por cierto, farmakologia unibertsitatea? Farmakologia zaila unibertsitatea, ni berez medikuntza fakultatean ematen du klasea Leioan. Leioan, bale. Eider, Jaime, Aristegi. Ni egoak elkarteko teknikaria naiz, drogen alorrean eta gazteriarekin erlazionatuta hainbat tokitan lan egin dut, eta egoak elkarte ustu dela bereziki nire tokitxoa. Hortan gabiltza, hezkuntza prozesuak lantzen gaztetxoekin eta gazteak ez direnekin ere bai. Elkartea hobetu da, ez? Azken urteetan egon dira aldaketak, gobernu aldaketa ere egon zen. Hala da. Eta, zer? Bueno, aldaketa, bereziki ikusi duguna izan da, apostua egin dela, arrisku murrizketan bereziki Iruña herrian. Hori izan daiteke pixkat izpide nagusiena. Bai. Eta aurkeztuko dugu hemen Aitor Raspuru, herri mugimenduko kidea, artikulu idazlia, ez dakit hori ofizioa den? Bueno, Aiaraldea Kooperatibako kidea naiz, kazetari lanetan, orduan agian artikuluak idaztea da nire ogibidea. Eta, horrez gain, hausnarketa porda sustatu dute drogen erabileraren inguruan gehien bat herri mugimenduan, eta, bere garaian hainbat jenderekin idatzi nuen drogas kapitalismo y movimientos políticos radicales liburua. Eta horretatik tiraka, ez dakite, hainbat hitzaldi eman ditut, eta espero du ja gehiago ez ematea. Tarte batean gutxienez, ez? Bezakin. Atera dira, nik uste, soilik aurkezpenekin joan direla ateratzen gaiak. Martin definitu dugu da, ez dakit hor, errepresaliatu moduan, eta hain zuzen ere, hori da nik plantatzen ditzuedan, aurrenengoko lehen galdera, gaurko lehen galdera. Pixkat,
drogen debekuen eta politika honen eraginak zeintzuk diren, eta horretarako, pues, bueno, Martin, zure emango izutitza. Droga debekuaren politika, horren eragina nahiko ezaguna dira, 19. mendean iaia hasten diren politika, ofizialki 1912an esan daiteke hasten dela ofizialki mundu mailan droga debekua, eta eragina nabarmena izan da. Drogen prezioa igo da, beraien inguruan trafiko sareak sortu dira, oso poteretsuak, mafiak kasu askotan, herrialde askotan politikan eta estatuan eragin zuzena daukatenak, horrekin batera ustelkeria sortu da hainbat mailatan, polizia, aduanetan, olako lekuetan, kontrol industria bat ere bai, analisiak, enpresaetan eta horrelako zeretan, droga ezberdinen kalitatea ez ezaguna izaten da, normalean txarrera egiten du debekuaren ondorioz kalitate kontrolik ez dagoelako, konsumitzaileek zailtasuna dazkate kalitatezko droga lortzeko eta oso garesti ordaintzen dute, horrek delinkuentzia asoziatu bat ere sortzen du, lapurretak, trafikoa, garraiolariak eta abar, eta jende pila bat dago kartzelan horren aurka sortu den errepresioaren eraginez. Errepresio horren eraginak era guztietakoa dira, milioika pertsona kartzelaratuak, hainbat herrialdetan oraindik heriotz zigorra dago droga trafikoaren kontra, eta esan daiteke inguru giroan, populazioetan, Kolonbian eta beste leku batzuetan, inkluso populazio mugimenduak eta refuxiatuak sortu dira drogen aurkako gerraren eraginez, eta beraz esan daiteke mundu osoko gizarteak maila guztietan eta arlo guztietan eraginen bat baduela, fenomeno erraldoia baita. Aitor Azpuru, eraginak positibo hori bada? Eragin positiborik nik ez dut uste. Nik, norberak suposten dut bere esparrutik hitz egingo duela, nik hitz egiten dut herri mugimenduan, gehien bate drogak izan daitezke tresna bat jendea sakatzeko, jendeari informazioa ateratzeko, kontsumitzaileak direnentzat gehien bat, edo euren saltzaileentzat. Errepresiorako tresna izan daiteke, ez da ere kasualitatea Mosal legeak kalamua landatzea biztan zigortzea, dinotor legalki ikusten da ere tresna izan daitekela, zaparkuntza tresna izan daitekela. Gero, Euskal Herrien hainbat lekutan biztakoa da drogak erabili direla gizartearen aurka, gizartearen komunitateak apurtzeko. Eta gehien bat, nik nabarmenduko nuke Martinek aipatutako, usteldura sortzen dutela, legez kanpoko negozioa denez, diru askarra eta erraza sortzen duela eta horrek usteldurarako bide zuzenena dela, eta horrek aldi berean sortzen duela askotan indarkeria, bortizkeria, leku batzuetan indarkeria hori estrukturala bilakatu da, gehien bat Hego Amerikako leku batzuetan, eta nola estatuak edo sistemak erabiltzen duen bortizkeria hori klase apalen aurka. Drogen aurkako gerra bilakatu da, klase apalen aurkako gerra, merkatuak barneratu ezin duen sektore horiek bideratzen ditu gartzerara, bideratzen ditu errepresiora, ilegalizazioa erabilita. Orduan, nik uste, eragina drogen legez kanpoko politiken eragina da porrota drogak kontsumitzen direlako, mafiak eta usteldura biderkatzen delako, eta berez izan daitekelako tresna gizartearen aurka ere. Gero sartuko gara, gauza oso mitxuak entzun ditut, eta baditut ere zalantzak, adibidez, Mozal legeak zer nolako eraginak sorrarazi dituen, edo zer nolako eraginak izan dituen, zalantzak. Egan ere gure ikuslek izango dituztenak. Eider, drogen eraginak, Nafarroatik. Hola, bereziki sortzen duena, bai, gure kideek aipatutako gauza guztiekin erabat ados,
baino ere sortzen duena da estigmatizazio soziala, ez? Nolabait kontsumoa hori debekatuta dagonez, ez? Ea ze esparrutan ematen den, ez? Gero ere aisialdi esparruetan, hori izaten da normalean gaur egungo eredua, ez? Pixkate kontsumoa aisialdiari lotuta, ez? Eta hola, kalitatezko kontrola ez da egiten, kontsumitzeko esparruak ez dira sortzen, edo ez daude, gero ere, azken batean informazioa ez da ondo heltzen, ez? Jendeak ez daki zer kontsumitzen ari den bai kalitatearen aldetik eta baita informazioaren aldetik, ez? Efektuak eta arriskuak eta gehiegikeria batek dakartzan arriskuen inguruan ez dago informaziorik, eta zuk esan duzun bezala legearen kontua, ez? Legeak oso jakintxo izan behar zara legea interpretatzeko, ze bestela hartu dezakezu handik edo hemendik, ez? Ez da ondo ulertzen ze eragin daukan edo ez dakit nolakoa den legea, ez? Hori, esaten duena da, bistara edo publikoak ezin dituela ikusi zuen landareak, baina ez du esaten etxe barruan zer egin dezakezun zer ez, ez? Orduan, niretzako gehien bat desinformazioa dago, eta estigmatizazioa, nagusia. Koldo? Bueno, nik dut osasunaren aldetik ere debekuaren eraginak argi daudela, ez? Drogak jarraitzen dira kontsumitzen, beraz debekua ez du lortu kontsumoarekin bukatzea, baina kontsumitzen diren sustantziak, Martinek aipatu duen moduan, ilegalak edo klandestinoak direnaz, kalitate aldetik asko txarragoak dira. Ez dakigu askotan zer dagoen benetan jendea jartzen duen droga horietan, ze ekoizten dira egoera klandestino batean, eta horretaz gainera negozio bat den, ez da atzean diru multzoa handia dagoelako, diru gehiago irabazteko, badakigu droga horietan sartzen direla sustantzia adulteragarri pilo bat, eta horiek egiten dutena da, azken finean, kalteak edo arriskuak igotzea. Bakarrik gogoratu behar dugu, heroinaren kasuan, zenbat jende zen gaindosiak aldatzen zirelako heroinaren purotasuna edo adulteragarriak, eta hori nolabait behartu zuen ere arriskua murrizteko politikoa martxan jartzeko. Hori guztia, azken finean, ilegala den sustantzia baten ez dakigu zer dagoen. Orduan, horrek egiten duena da, kalteak areagotu. Ailak eta elkarteak, zer dio? Bueno, uste dugu hemen, esan dan guztia oso ondo laburbilduta dauela. Gai asko aipatu dira. Aipatzerako adibidez, guk uste dugu, ez dela osasun arazo bat bakarrik. Hor sartzen direla ideologia kontuak, morala, eta hor azten dela arazoa ere, ez? Adibidez, gure ustez, aisialdian erabiltzen diren drogak edo esparru horretan, debekatzen ari dana dela plazerraren lortzea edo plazerraren debekua ematen dela ere droga ilegalekin. Baita ere, zuek aipatutako gauza guztiekin adoz gaude, kontua da, agian esatea badago ere droga debeku politikak ez dutela lortu aipatzen dituzten helburuak, eta zentzuduna izango zen, beste motatako politika aurrera eramatea zentzu honetan. Adibidez proposatzen dugu zenbait elkartetatik eta zenbait mugimendu sozialetatik arrisku murrizketa edo kontsumo arduratsua edo behintzat jakitea hor daudela eta hipokritak ez izatea eta bizitzan daudenez pixkat marginalitate horretatik ateratzea zentzudunak izatea eta osasun arloko kontuak lantzea arlo honetan, baita ere eskubideen kontuak, eskubideak askotan ez dira aipatzen asunto honetan, eta nola drogen ilegalizazioaren atzetikan ere askotan erlazionatuta dago violentziarekin edo esan dezakegu adibidez nola dagoen Mexiko. Mexiko da herrialde bat kriston gatazkarekin, kriston violentziarekin eta Siria atzetik da gaur egungo herrialde violentzia gehiagorekin dagoena. Eta, beste kontu bat da adibidez azkenengo urte hauetan, edo urte hauetan gertatzen ari dena Filipinasen.
Filipinasen dago presidente bat deklaratu duela gerra drogei, eta, bueno, sekulako basakeriak ari direla egiten, barra libre ematen, violentziari, eta olako gauzak. Azken finean, droga debeku politikak horren atzetik ideologia pilo bat dago, eta ideologia horren atzetik Martinek eta zuek esan duzuen bezala kontrol soziala edo plazerren kontrola dago ere hor sartuta. Eta oso garrantzitsua ikusten dugula norbanakoaren askatasuna eta erabakitzeko askatasun hori ukitzea. Norbanakoa, kolektiboa, norbanakoa, a ber. Nik uste norberak argi izan behar duela zeinen bere helburu, ez? Argi dago ailaketek herritarren norbanakoen eskubideen defentsa jartzen duela mahai gainean, agian herri mugimenduak bestelako ikuspegia behar du, ze nolabaiteko eraldaketa kolektiboa proposatzen du. Zein izango den ikuspegi hori eztabaidatzeke dago. Baina nik uste gauza ezberdinak direla, ez? Gauza bat da, gizarteak eta gizarteak osatzen duten norbanakoek izan behar dituzten eskubideak edo tarte hori, askatasun tarte hori, eta beste gauza bat da, komunitate batek helburu batzuen arabera hartu behar dituen neurriak. Esaterako, demagun indigenek Mexikon komunitate askotan debekatuta dago alkohola edatea, zergatik indarkeria matxistari oso lotuta dagoelako, edo ez dutelako dirua horretan zagutu nahi. Hor, ikuspegiaren arabera, ez da gauza bera lehen munduko gizarte individualista eta Mexikoko komunitate indigenak. Ez da gauza bera herri indigena, ez da gauza bera komunitate politikoa Euskal Herrian edo non, eta ez da gauza bera pertsona arrunta Euskal Herrian. Martin? Nik uste dut, drogak erabiltzea, eta batez ere landaretatik ateratzen diren drogak erabiltzea, oinarrizko eskubide bat dela. Gizabanakoak daukan eskubide bat. Bere gorputzean sartzen du azken finean, bere buruan du eragina, eta nik uste dut inork ezin duela eskubide hori ukatu. Baina gero kolektiboak, gizarteak badu eskubidea besteentzako kaltegarriak izan aldiren ondorioak debekatzeko, zigortzeko, moskortuta edo ez dakizerekin kolokatuta gidatzea, ez dakizen nolako jarduerak, hor normala da, eta normala da ere prebentzio politikak egitea, eta muga batzu jartzea, adin mugak, non kontsumitu alden eta non ez, baina nire ustez gaur egungo munduan errebindikatu behar dugu droga, edozein droga erabiltzea eskubide bat dela. Animaliek ere egiten dute, gizaki bihurtu baino lehenagoko jokabidea da, badaude drogatzen diren intsektuak, ugaztunak, narrastiak, badago espezie pila bat droga konsumitzen dituztenak, eta badirudi gu homo sapiens bihurtu baino lehenagotik ere bazegoela nolabaiteko kontsuma. Beraz, uste dut gure izaeraren parte badela, eta noski muga batzu jarri behar dira, beste inor kaltetua ez izateko, baina eskubide hori errekonozitu beharko litzateke, eta ezin zaie leporatu drogei bestelako kalteako da. Matxismoa ez da sortzen, edo violentzia, edo olako gauzak ez dira sortzen drogengatik, drogek hori bultzatu aldute, hori aldatu aldute, baina drogak ez dira, drogek ez dute ezer jartzen gure barruan. Normalean atera egiten dute, aur barruan daukaguna, ez? Horrekin lotuta, hori ez, nik uste drogen aurkako politikak ze arazoak edo errealitatea enfokatzen dutela ikuspuntu, drogetan oinarritutako ikuspuntu batean, ez? Eta aldiz, adibidez, arrisku murrizketa guk lantzen dugunak ikusten du fenomenoa ikuspegi multidimensional batetatik, ez? Orduan, fenomenoa ulertzen da, edo drogaren kontsumoa ulertzen da, pertsona batek hartzen duen erabakitik, ez?
eta pertsona hori testuinguru batean bizi da, orduan testuinguru horretan beste hainbat pertsonekin erlazionatzen da, eta erlazio horiek ere izan daitezke drogekin, orduan nik uste pixkate ateak ireki behar zaizkiola ere fenomenoa ulertzeko modu honi ere, bestela azkenean drogari ematen diogu garrantzia eta drogak dira gauza txar bat eta hainbat gauza, baino azken batean denok erabiltzen ditugu ere gure bizitzan, eta erabilera horiek dira bazuk esaten duzun bezala aztertu beharko direnak, ikusi beharko direnak. Ez da gaina ezin du ahaztu, azken finean Martinek esan duena, batez ere droga naturalak, dira naturan existitzen diren sustantza, betidanik kontsumitu direla, eta daukaten ezberdin bakarra bestekin konparatuta, da kontsumitzen duenean eragin psikoaktiboa daukatela, baina berez osagai kimikoak, jatorria, beste sustantziaren antzekoa da. Orduan, ez badago inolako arazorik kontsumitzeko ez dakit. Menta, edo wasak, edo kolilore bat, azken finean cannabis da beste landare bat, beste eragin bat egiten duela gure gorpuan, zergatik edo gorputzak, zergatik batek debekatu eta bestea ez, azken finean aipatu denez, atzean dagona da ideologia. Ideologia erabakitzea bakoitzak zer egin behar duen eta zer ez du egin behar. Hirugarren batek erabakitzen duela. Hor da talka sartzen da bakoitzaren egin behar duena, edo hirugarren batek zergatik erabaki behar duen nik zer egin dezakedan edo ez. Horrekin oso lotuta dago, esan duguna lehen, plazerren debekua ematen da azkenean, ez? Menta eta marihuanan arteko ezberdintasuna dela batekin, plazer bat lortu aldozula. Agian bestearekin ere, plazer ezberdinak, horregatik. Nik dena den, ni aipatu duzu ideologia, nire ere askotan norberaren eskubidea bakarrik aldarrikatzea niri oso liberala iruditzen zait, oso ideologia liberala. Nik ere nik uste dut sartu behar dela ere, ez dakit komunitatearen, baina bai besteekiko ardura, ez? Eta aipatu duguna, ez? Azkenean norbaitek arazoak baitu kontsumoaren ondorioz, zaintza, erortzen da pertsona zehatzen esku geratzen da, hori ere aintzat hartu behar da, ez? Ez da bakarrik gizakia da izaki soziala. Orduan, hor, nolabait, ekuazio horretan, askatasuna eta plazerra nolabait ustartu behar da besteekiko ardurarekin eta zaintza eta alako kontuak ere aintzat hartuta ardura komunitatearekiko, familiarekiko edo gertu ditugun pertsona horiekiko. Ez usteko bakarrik zentzu horretan. Ez justifikatu droga kontsumoa bera galeraztea. Droga debekua sortzen da 19. mendeko puritanismo religiosoarekin lotuta. Horren emaitza da. Eta menta eta kannabisaren artean dagoen diferentzia da kontzientzian baduela eragina. Eta droge badute eragina pertzepzioan, zure egoera animikoan eta bar. Eta momentu batean gizarte tradizionaletan eta botere religiosarekin oso lotuta hori kontrolatu alzala uste esan. Gaur egungo gizartean kontzientzia askatasunean sinisten dugun gizarte batean, ni uste dut ardura hori bai argi dago, izaki soziala garela, besteen eskubideak errespetatu behar ditugu, baina nire ustez bakoitzak bere gorputzean zer sartzen duen, heldua den neurrian behintzat, gazteak, nerabeak bestelako kontua dira, baina adinez nagusia den pertsona batek bere gorputzean nahi duena sartzeko eskubidea izan behar du, edo nahi duena jateko. Ezin zaio inposatu txerrikirik ezin duzu jan, hemen ez dakize profetak esan duelako, edo ez dakize eragin daukalako, nire ustez altura hauetan hori onartezina da. Iraganeko gizarte kontzepzio batekin dagoelako lotuta. Orduan, arduratsua izan behar zara, zure kontsumoarekin, baina inor ezin da sartu nire ustez zure kontsumo horretan. Azken finean, elikadura, edo jaskera, edo horrelako gauzak kanpotik erabakitzea bezalakoa da nire ustez. Nik, ez dut monopolizatu nahi, baina nik argi daukat ilegalizazioa ez dela bidea, baina argi daukat ere nolabait gizarteak arautu behar duela. Drogen kontsumoa ez bakarrik norbanakoari dago. Erregulazio bat egon behar dela hori argi dago. Eta horretan, ez usteko bakarrik, itxura horretan, norberaren, plazerra, ez aintzatu izan behar ditugu ere, ardurak besteekiko eta gizartearekiko, eta ez, agian ez debeku logika horretan, baina argi eta garbi ezin dugu bakarrik hitz egin plazerrari buruz, ze drogen
eraginak joaten dira askotan plazerratikat, eta hori ere, nolabait, eztabaida horretan sartu behar da. Ez bakarrik osasunaren aldetik, baita gizartearen aldetik edo sistema ekonomikoaren aldetik, zentzu horretan. Kurioso da, konparatzen dugunean norberakako kaltea edo gizarteari kontrajarrian jarrita, orain urte batzuk egin zen erresuma batuan horrelako ikerketa bat baloratzen, droga guztia zenolako kaltea zeukatelan, bai kontsumitzaientzat, bai gizartearentzat, eta kurioso da, arriskutsuenak akostartean, bai norberarentzat eta bereziki gizartearentzat, alkohola zen, eta alkohola legala da. Inork ez du jartzen arazori, ordan nik hori kontutan hartu behar dugu ere, azken finan, bere garaietan ere, badakigu droga batzuk aintzineko zibilizazioetan gordeta zeuden edo txaman hartzeko edo nolabait ezberdintzeko zemotako jendea zegoen gizarte batean. Eta gaur erabiltzen da ere ezberdintzeko zemotako jendea dauka akzeso droga batzuetara eta ez bestetara. Alkola eta tabakoa, bosten artean tabakoa ere bazegoen. Ez dugu galdu behar ikuspuntutik plazerren kontua, baina matxakatuta gaudelako hainbeste arriskuak, debekua eta holako gauzen ondorioz. Eta errekonozimendu bat ere erabiltzaileentzat jendea bilatzen duela eragin batzuk, baina ez dugu inoiz ez da ere ahaztu behar gure ikuspuntutik behintzate arriskuak. Eta azken finean itzengo genuke prebentzio lana edo arrisku murrizketaren lana kontsumo kudeaketare buruz. Hori interesgarria da guretzat ere. Baitaren beste bi kontu gustatuko litzaidak mahai gainean jartzea, bata hitz egin du biolentziari buruz eta nola arlo ekonomikoan debekua ematen diola narkoari drogen diruaren monopolioa, eta ez du ezer harrapatzen estatuak edo gizarte mailan, nola baiteko violentzia horretan sartuta dagoen ekonomi beltzo guzti hori, gero ere ikusten da nola bait banku batzuetan dirua sartzen dela, eta banku legalak dira, eta nola arrazoak izan dituzte eta kondenak izan dituzte bankua, baina ordaintzen dute dirua eta jarretzen dute diru beltza jasotzen. HBSC, uste deitzen dela banku famatu hau, gainera jaio zela ere hor zera Txinako opio gerretan edo gudetan, zera opioren kontua dirua ateratzen zenean hor gordetzeko. Eta bigarren gaiak jarri nahi nuena mai gainean ere da, nola baita osasunari buruz itzen dugu, baina baita ere zientziari buruz. Debekua ere zartu egin da zientziarekin eta faltzukeri asko ikusi dira ez dakit moralki edo holan nola baiteko arazoak izan direla zenbait ikerketetan eta zenbait, azkenean zientziare afektatu egon da eta ez da oso objektiboa izan gare batean eta tipo ez dakit gogoa ez euskaten pertsonak aurrera eramateko ikerketak batzutan arazoak izan dituzte. Hor, nola konpondu ez, guztia, edo zer egin, edo zeintzuk diren hartu beharreko neurriak da hemen airian geratzen den galdera. Baina, segido horretik, paso eman behar diogu bideoari. Bada bideo bat, prebentzioaren inguruan eta kasu honetan ailakete elkartak egiten duen lanaren inguruan, eta beste barik, paso emango diogu bideoari. Kaixo, ongi etorri Ailaket. Ailaket droga erabiltzak edo erabili izanak ekartzen dituen ondorioak murrizteko lanean ari den elkartea da. Para ello contamos con 3 herramientas. Hiru ardatz nagusi lantzen ditugu. Jendea ongi informatu, arriskuen babesteko material egokia eskaini eta sustantzia ilegalen analisiak egin hauen konposizioa ezagutzeko. Ailaket 2002 urtean testing deituriko programarekin hasi zuen prebentziozko lana. Ibilgailu batekin herritako festetan murgilduz, jendeari informazioa eskainiz eta lekuan berean sustantzia ilegalen azterketa eginez. Geroztik Ailaket garatzen joan da eta hainbat proiektu bideratu ditu.
2009 urtetik, Ailaket elkartean, punto fijo informazio zerbitzu bat ireki dugu, sustantzien analisiak egiteko eta drogen arriskuen aurrean behar den materiala kontsumitzailei emaiteko. Zerbitzua anonimoa, urririk eta guztiz konfidentziala da. Zerbitzu hau alde batetik droga kontsumitzailei zuzendua da, plazera eta arriskoa kudeatu dezaten, eta bestetik, arrazoi profesional edo pertsonalengatik, drogei buruz informazioa eskuratu nahi duten pertsonendako. Gaur egun, Ailaket elkartearen jarduera garatu eta gauzatzeko komisione lan bat dugu. Drogei buruzko prebentzio zerbitzua gune finkoetan eskaintzeaz gain, lan horretan ari garenentzat, formakuntze gune egoki bat da ere. Ailaket elkartearen drogei buruzko dokumentazio liburutegi bat dugu. Drogei buruzko liburuak etxera ere man daitezke, edo lekuan berean begiratzen aldira. Ostiralero punto fijo izeneko gunea arratseko 7:00 10:00 irekia da. Egongela hontan guregana heldu diren pertsonei harrera egiten diegu. Zerbitzu anonimo eta konfidentziala da. Jendeari eskatzen dizkiogun datu bakarrak urtea eta sexua dira. Informazio objektiboa eta sinesgarria emaiten dugu, arrisku nagusiak jakinaraziz eta hauek murrizteko urratsak eskainiz. Ailaketeko kideok droga kontsumitzaile edo kontsumitzaile ohiak gira. Prebentzio lana egiten dugu eta tortzen diren pertsoneri empatiaz mezu egoki eta efikaza emaiten saiatzen gara. Edozein sustantzia ilegalak aztertzen ditugu. Kannabisaren kasuan trikomen egoera eta kopurua ikertzen dugu. Osasunarentzat kaltegarri izan daitezken onddoak badiren ikusten dugu eta erreaktibo berezi batzuen bidez kannabisa nagusitzen dela begiratzen dugu. Sustantzia kimikoen bitartez, lekuan berean kannabisaren osaera kualitatiboa aztertu dezakegu. Horrela, sustantzia erositakoa izan den eta beste droga batekin nahasi duten egiaztatzen alda. Horrez gain, lagin bat laborategi batera eramateko aukera dugu, bere konposizio zehatza jakiteko. Osagaiak eta portzentaia. Laborategira igortzen diren laginen emaitzak, Ailaketen webgunean eta aplikazioan urririk atxeman ditzazkezue. Bilaketak egin daitezke eta konposizioa kontsultatu, sustantzia, urtea eta lekuaren arabera. Horrez gain, kodigo baten bidez, erabiltzaileek laginaren emaitza jakin dezakete guztiz anonimoki. Substantzien azterketa tresna baliagarria da plazeraren eta arriskuen aurrean norabide egokia hartzeko. Substantzia ezberdinen informazio euskarriak eskaintzen ditugu, arriskuak murrizteko. Filtroak, turuloak, serum fisiologikoa, preserbatiboak. Egiten dugun prebentzio lana garrantzitsua da, bisitatzen gaituzten erabiltzaile gehienek eskuratu duten informazioa beste erabiltzaile batzueri helarazten baitute. Gaur egun, punto fijo Euskadiko sustantzia ilegalen azterketa zerbitzu iraunkor bakarra da. Legez kontrako merkatotik heldu diren laginak errekuperatzen eta aztertzen ditugu, eta erabiltzaileei prebentzio zerbitzu bat eskaintzeaz gain, droga toksikoen detektatzeko aukera emaiten diegu, ala nola PMMA, etilona eta tiletamina. Urte hauetan zehar, 80 printzipio aktibo ezberdin atseman ditugu, eta geroz eta gehiago sustantzia psikoaktibo berriak detektatzen ditugu. Europako drogen eta toxikomanoen behatokiak astero 2 sustantzia berri drogen merkatuan sartzen direla jakinarazten du. Horregatik, erabiltzaileei eskaintzen dugun zerbitzua beharrezkoa dela iruditzen zaigu, beste Europako herrialde batzuetan egiten den bezala, Frantzian, Holandan, Suizan edo Austrian. Landierosak izan daitezken sustantzien detektatzen momentutik, prebentzio kanpainak egin ditzazkegu jendea informatzeko eta erabiltzaileak arriskuetaz babesteko. Adibidez, 2015 urtean, PMMA deituriko sustantzien detekzio kanpaina bat eraman ginuen punto fijoa. Ondorioz, punto fijoak erabiltzaileei, larrialdi zerbitzuei, profesionalei eta Europako drogen eta toxikomanoen behatokiari onura ekartzen du. Oroitu, gune finkoan itxoiten zaituztegula, ostiralero Gasteizeko herreria karrikan. Gaztera arte! Agur!
zarela. Orain bai, bueltan gaz. Zegenekin oso ondo, ez da? Denborena oraindik ez dugu harrapatu, ja, urrengo boterako egingo dugu ondo. Urrengo programarako, ez dakit. Baina prebentzioa izan dugu izpide, eta baditu Platontan Euskal Herrian nik uste dut aitzindari izan zen elkartea, bera izan zen sortzaietakoa, nik estatutuetan ikusi dut noiz. Eta hemen baditu ailaketeko kideak, badugu ere Nafarroako guzta, Eider, eta, bueno, pixkat paineko genukela azaltzia jendiai zertan datzan zuen lana. Zer egiten duzuen, zer nolako programak dituzuen? Bueno, nik uste bideoan oso ondo ikusi dala, alde batetik, segiten dugun, igual oin azalduta pixkat, bueno, nik uste elkartea oin dala 20 urte inguru sortu zala, bueno, elkarte moduan ez, zehazki, autolaguntza talde moduan, edo, bueno, lagun batzuk, erabiltzaile lagun talde batzuk ere sortu zuela. Eta, hori, arrisku murrizketaren alde lan bat egiteko autua hartu zen, momentu horretan. Garai horretan kanpaina guztiak, drogan debekuaren kanpaina guztiak ez hitza erabiltzen zuten, eta debekua, eta oso txarrak zirela eta satanizazio guzti hori. Eta lagun talde batek erabaki zuen horreri buelta bat eman behar zaiola, eta horretan hasi ziren. Batez ere testinaren inguruan eta droga testatzean hasi zen proiektu horrekin, eta gero horren inguruan proiektu ezberdinak sortu dira, gaztetxoekin lan egiteko programak adibidez alkoholaren inguruan botiltzarra pautak ematen, lokaletara behun gara olako kanpainak egitera, eta batez ere hori, ez? Agian esatea ere, interesgarria dela, nola droga erabiltzaileak edo erabiltzaile hoiak ere parte hartu duten eta parte hartzen dugun pixkaten neurri batzuk aldaketa batzuk egiteko gaur egungo droga politiketetan, hau da, eztabaida sortzen edo influentzia sartzen edo saiatzen garen moduan. Baita ere interesgarria izango zen jakitea gure kideak edo laguna diren Nafarroko Hegoak elkarteko jendea ezagutzea beraien lana. Bai, gu elkarte desberdina gara, berez. Gure elkarteak ere 25 urte beteko ditu, hemendik gutxira, datorren urtean, eta sorrera desberdina izan zen. Bareinainen dago kokatuta gure egoitza, eta kokaleku hori ez da kasualitatea, baizik eta bazeuden pertsona batzuk tratamendu bat jasotzen, etxe bai bizitza batzuetan, eta beraien zenideek erabaki zuten pertsona hauek gero gizarteratzerakoan, behar bada beharrak izango zituztela berriz ere aisialdian. Orduan zenideak eta lagunak elkartu ziren aisialdian nolabait laguntzeko, edo laguntza hori eskaintzeko. Eta 2000. Urtean analisi bat egin zen kontsumoaren errealitatearen inguruan, eta ikusi zen heroinarekin zeuden arazoak jaetziela horrelakoak, ikusi zen mendekotasunaz gain daudela beste motatako erlazioak droga kontsumoan, adibidez erabilera puntualak edo kontsumo arduratsua, izpide duguna, eta hortikan aurrera arrisku murrizketarekin hasi ginen, eta bereziki gauzatzen dugu esku hartze sozioedukatibozko programekin, eskoletara joaten gara, etxabetara joaten gara, festetan ere egoten gara testinarekin, eta familiekin ere egiten dugu lana, bereziki hezkuntza prozesuak sustatzen, hori da pixkat gure hildoa edo. Ez zaitarki geratu? Niri utzi da zu esaten, ailaketen fundatzaileetako bat naizen aldetik, oso harro nagoela, gero izan duten ibilbideaz, ni hasieran egon nintzen, baina beharrezko ikusten genuen horrelako zerbait, beraiek frogatu dute benetan beharrezkoa zela, eta lan handia egin dute, eta aprobetxatu nahi nuen esateko.
oso pozik nagoela esan aldudalako, begira, horren zorrera zeo zer izan nuen, ez? Eta egoak ere, hori, arrisku murrizketan hasi zanean ere, hor egon ginen elkarrekin, eta asko posten nau, oraindik aurrera jarraitzutela jende gehiagorekin, implikazio handiagoarekin, eta oso proiektu polita dira, benetan. Bai, niri herri eta inberdiet, ez dutelako esan, Europako Kontseilloak sari bat eman zien, eta begira nolakoak diren, eta ze gaizki saltzen duten euren produktua. Ez dutela esan, ez da? Baina, bueno, igual du, agian ez gaude horren inguruan... Ja, baina ikusleek ez dakite. Bale, beste barik, joango gara urrengo bidera. Ez da? Joango gara? Bai. Orduan eta mindik aurrera kontuan hartu hori, importantea dala. Azkenean oso erresa dala beste turulo erabiltzea, edo billeteak erabiltzea zen ez ditugu normalean paperak kotxikoetan eramaten, baino gu pensatzen dugun, baino importanteagoa da hori errespetatzea. Zuk igual ez duzu ezagutuko, baino bai, badago pasatzen. Esate baterako baduzu horren bidez pasatzea hepatitisa, eta zira konturatzen. Ez da, erresa ez da izango, baino posible. Odola egin, hori da. Odola egin. Search through the rubble for a suitable hustle. Some people using the noodles, some people using the muscle. Some people put it all together, make it fit like a puzzle. Come on, say it now. Life is a beautiful struggle. People. Kokaina, probatu? Bestelako drogaren bat probatu egin duzu? Probatu, Bueno, nileno hartzen une baino, ja ez, garai batean. Esan dio, Toni, hor kanpoan konturatuko zinen, baino informazio pilo bat dago droga desberdinei buruz. Bueno, beti bat kafeina da. Hau da, oso adulteratua da, tor, ez da, anfetamina gutxi da, oso gutxi da. Hor badago informazioa, hartu lasai, eraman. Bueno, mengaz, bueltan, legalizazio prozesuak bada, mundu mailan ez, ari dire mugimenduak ematen, eta zuekin, adituekin denak, bai agian interesgarria litzatekela itziti apur bat, eredu on eta eredu txarren inguruan, ez? Zer ari da munduan gertatzen, eta zer nolako eraginak dituen egoera honek, gauz askotan, tartean, zientifikoki, Koldo, debeku egoerak zer nolako eragina dauko zientifikoki? Bai, azken finean, debekuarekin lotuta egon den estigma ere, egin duena da, guri, ikerlari bezala gehi bat interesatzen zaigu sustantzia eta sustantziaren eraginak ikertzea, horretan aritzen gara, askotan oztopatu du sustantzia horien ikerketa, bai alde batetik sustantzia bera lortzea, izugarrizko baimena behar ziren, leku askotan ezin zen lortu ikerketa,
ez zegoen finantziatzioa horrekin lan egiteko, eta horretan ere adibide adierazgarriena da kanabinoidekin gertatzen ari dena. Orain nolabait boom dagoela eta ikusten ari gara kanabis landarean dauden osagai asko eragin terapeutikok direla, baliogarria direla zenbait gaixotasunak nolabait tratatzeko edo sendatzeko, eta horren ikerketa 40-50 urteko atzerapena dauka debekuaren dela eta. Urte askotan, hemen ezinezkoa zen kanabisarekin lan egitea. Planteatzen duzunean nik egin nahi dut ikerketa bat kanabisaren inguruan edo kanabisaren osagaien inguruan, ez hori droga bat da, eta hori nolabait inork ez zuen finantziatzen eta arazo asko geneuzkan ikerlariok sustantzia horiek lortzeko. Hori da debekuaren eragin zuzena, zientziarako. Egungo gogora? Egungo gogora, nolabait, igual kontsumo bera, sustantzia batzuekin normalizatzen ari da. Errezagoa da, herrialde batzuetan produktu horiek lortzea, baina ondino ere estigma dagoela. Esate baterako, kanabinoiden berriro adibidea jarraitu, enpresa farmazeutiko handiak munduan, ondino bildur dira horren inguruko medikamentuak ateratzeko. Bildur dira lotzeko beraien izena droga batekin. Orduan, ateratzen ari diren medikamentu gehienak, normalean enpresa txikiak, biofarma oso berriak ateratzen dituzte, baina enpresa potentenak munduan, ondino bildur dira lan egiteko eta ateratzeko kanabisaren inguruan lotuta egon daitezke medikamentuak. Bale, ados, eskerrik asko. Eta zer ari da munduan gertatzen. Bitartean, hau da... Ezer gutxi. Hau da datu bat, psikologo emando eskuna. Mundu mailan, bakarrik daude mugimenduak kanabisaren inguruan, eta hori bakarrik gertatzen da Europako herrialde batzuetan eta Amerikako beste batzuetan. Debekua oso sendo dago, nire ustez gogortzen ari da leku batzuetan. Txinak bere debeku politika gogorrarekin jarraitzen du, Errusiak ere bai, Asia hegoaldean Filipinak aipatu dira, Tailandian ere bere garaian 10.000 pertsona hil ziren olako estatuak antolatutako olako sarraski batean, drogen aurkako sarraski batean. Beraz, esan daiteke debekua oso irmo dagoela oraindik. Kanabisaren kasuan sortu dira esperientzia batzuk, nahiko mugatuak, zoritxarrez, eta oso leku konkretuetan, eta itxaropena ematen digute, baina pentsatzen perspektiban ikusten badugu, 100 urteko perspektiba horrekin, egia esan oso gutxi mugitu gara, eta esango nuke gauza askotan txarrera egin dugula. 20. mendearen hasieran debekua nazioarte mailan antolatu zenean, batez ere potentzia kolonialen bultzada bat izan zen, eta herrialde askok nolaiteko resistentzia inzuten, edo Txinan edo Indian nolako lekuetan kostasan, baina beraiek azkenean sartu dira debeku logika horretan, inkluso antzineko potentzia kolonialek baino gogorrago egiten dute, eta beraz, nire ustez, esperantza izpi bakarra, errainu bakarra horren beste lainoren artean, hori kanabisarekin Kanadan, Uruguain eta beste leku batzuetan gertatzen ari dena. Kasu batzuetan nahiko planteamendu komertziala daukate, nire ustez orain arte paperaren gainean behintzat orekatuena Uruguaikoa da, azken finean kanabisaren landaketa o produkzio individual aurrikusten da, elkarte mailakoa, irabazi asmorik gabeko elkarten bidez, eta gero merkatu bat ere bai. Kasu honetan, farmazien bidez bideratu dena. Nien guztiz ados horrekin, baina bai planteamenduarekin, ez? Jendeak eskubidea eduki behar du landatzeko, elkartzeko hori, kontsumo hori lortzeko, edo nahi espadu, azken finean, erosteko. Baina hori, perspektibak momentuz txarrak dira. Kriston garrantzia ematen zaie adibide positiboei, eta bai nik uste dut fokoa jarri behar dugula, alternatiba horietan, baina debekuri gabeko mundua oraindik oso urrun dago, eta sustantzia batzuetarako ez nik ez dakat ikusteko esperantzarik. Eta Kalifornia, zipatu?
Bueno, ez ditut aipatu, bai, bueno, eske gero estatu batuetan sartzea da, estatu ezberdintasuna daudelako, sistema ezberdina daude, ikusiko dugu hortik zer ateratzen da, baina estatu batuetan nik azpimarratuko nuke batez ere cannabis business edo cannabisness edo sortu dela, enpresa kapitalistak sartu dira hor topera, negozioa ikusi dute, beste herrialde batzuetan ere eragina izan dute, estatu espainolean elkarte kanabikoen artean gertatu denaren inguruan ere olako presio kapitalistak ere egon dira eta aspektu positiboa badauzka, baina beste batzuk ez hainbeste. Nire ustez banalizatzeko eta komerzializatzeko arriskua dago eta nire ustez bestelako kanalak, bestelako bideak egon behar dira zure droga lortzeko eta ez bakarrik enpresa handi batek eskaintzen dizuna erostea. Bai, Adibidez, Kalifornian, jendeak ekoizteko baimenak lortu behar ditu, ordaindu behar ditu, jende askok hipotekak hartu behar izan ditu. Orduan, nik uste, legalizazioaren norabide horretan ematen diren pausu guztiak positiboak direla, baina ziurrenik balio behar digute, jakiteko ze etorkizunean ze eredu nahi dugun, ez? Ze eredu ez izateko multinazionalen negozioa, eta bueno, alako beste negozio kapitalista bat, ez? Orduan, egia da, bide horretan, oztopo oso handiak daudela, besteak beste nazioarteko araudia, ez? Nazioarteko araudia oso sortza da, eta estatu batuetan adibidez, ekoizleak beldur dira, gobernu federala, ezotek den sartuko noizbait, eta euren aurka egingo duen, ez? Orduan, lehen aipatu da, segurtasun falta, segurtasun juridikoaren falta, eta momentuz nik uste horretan ere gaudela leku batzuetan. Hildo beretik ere, nipetzatzen dut, orain ematen ari diren mugimendu horietan, alde positiboa da, nolabait tabu hori apurtu da. Hau da, beti eztabaida horretan, eta debekuaren ingurruan, legalizatu da, kasontan cannabis, Uruguain, Kalifornian, Kanadan, eta ez da zer gertatu, ez da Armagedon etorri, kontsumo ez da disparatu, osasun arazoak ez dute zombiak topatu kaletik, normalizatu dagoen egoera bat dagoelako. Orduan debekuaren aldekoak esaten zuten ez, legalizazioa, ze legalizatzen bada jende guztia hasiko da, kontsumitzen, drogatzen edo horrelakoa, ez da gertatu. Orduan, nolabait tabu hori soziala apurtu da. Eta niretzat alde negatiboa da, ere Martinek aipatzen zuen moduan, legalizazioen atzean, kasu batzuetan, nire ustez ez da egon horrelako aldaketa ideologiko handia, baizik eta egoera ekonomikoa. Hau da, ikusi da, eta batez ere krisialdi egoera batean, kannabisaren legalizazioan negozio egon daitekela, negozioa enpresa batzuentzat, produktu bat ekoizten dela eta saltzen dela, eta estatuarentzat. Estatua behar duenean diru gehiago jasotzea zergetatik, ikusi du, hau, galtzen dudan nolabait, dirua negozio edo merkatu beltzetik, legalizatzen dudanean, zergak kobratuko ditu, eta orduan diru gehiago interesatuko dut. Eta hori izan da, niretzat alde negatiboa. Hor, egon daiteke zenbait mugimenduen atzetik. Interes ekonomikoa bai estatu aldetik, bai enpresen aldetik. Bai, nik zuk esaten duzunarekin guztiz ados, eta orokorrean. Hola, gehitzeko pixkat, zuk aipatu zure galdera zen zer egiten ari da ongi eta zer gaizki, ni ez nago oso ziur, baina nik uste dut lurralde bakoitzean kontutan hartu behar dela jendea, bertako jendea, eta bertako gizarteak erabakitzen dituen gauzak, eta orduan zentzu horretan behar bada hori izan daiteke pixkat konponbide bat, hori normalizazioa lantzea, drogen inguruan askatasunez hitz egiteko aukerak izatea, eztabaida sortzea eta politika publikoak izatea oinarrituta, bere gizarteak erabakitzen dituen irizpideak kontutan izan da, pixkat. Interesgarria da aipatzea ere droga debeku politikak askotan nolabait ezarri dituzten mito batzuk, eta honen inguruan Holandako kasua aipatzekoa da. Droga,
kanabisa berez ez dago legalizatuta, baina aukera daukazu erosteko coffee shopetan eta erretzeko nunbaiten, bertan edo zuretzean eta bar. Eta, bueno, hasiera baten hori kriston eztabaida sortu zuen, ze jende asko pentsatzen zuen kontsumo maila igoko zela. Eta, bueno, hasierako momentuan bai igo zen, modu puntual batean ez oso ez asko, baina denborarekin mantendu zen kontsumo hori eta jeitzi zen. Baina kontutan izan beharko zen, bere aldamenean dauden herrialdetan kontsumo maila handiagoa dela, eta izan dela oraindikan, eta gainera droga politika zorrotzagoa dazkala. Orduan, hori interesgarria da ere aipatzea eta komentatzea. Eta, bueno, gero baita ere, naiz eta herrialde batek akordio internazional bat sinatzea, nahiko ohituta gaude, nola zenbait herrialde batzutan akordio horiek puskatzen dituzte interesak baldin badazkate. Eta hori ikusi dezakegu gudetan, ikusi dezakegu interes ekonomikoetan, baina baita ere aipatzea agian Boliviako kasua. Zen nazioarteko Konbenzion Unika Estupefazientes eta bar, hortikan atera zen koka ostoa erabilpen tradizionala zeukatelako eta beraien kontra jartzen ziren nolabait bultzatzen zutelako komerzio barruko barneko kontsumoa. Beste barik, moztu inbio urrengo bideoa sartzeko pasatu ingara. Zer diozu droga legalizazioaz? Iruditzen zaiz beharrezkoa izango litzakela, ez ikusteko gero ikusten ditugun historiak, ez? Azkenean jendea bultzatzen du egoera iluretara edo, eta legalizauta dengo balia, denantzako asko zabe. Ni ondo ikusten dut, kontua da neurtu egotea, baina dena legala izan dezala, guztientzat. Kalte egiten badu o meze egiten badu, denentzat. Droga legalizatzen baldin bada nolabaiteko neurriak egon behar dituzte bai, ez? Ez da berdin droga gogorrak edo droga biguinak. Ez dakit, nolabaiteko erabilera terapeutikoa baldin badauka alde egongo nintzateke, baina beti ere kontrol baten menpean. Estoy a favor de que no legalicen. No, me parece que no, vamos, que no viene bien para la sociedad eso, vamos. Pero esto para chavales jóvenes hay mucho, no sé, lo ves por ahí que da pena verlos en la calle jugando. Aurkan nago, drogak ez dira onak inorentzat. Eta, jazta. Oraintxe bertan Euskal Herrian, nire ustez, 80ko hamarkadan gertatu zena gertatzen ari dela, ze erabiltzen dituzte drogak gazteria alienatzeko. Eta nire ustez gazteria esnatu behar da, eta borrokan hasi behar da, eta drogak alde batera utzi. Es un tema bastante complejo que en otros países se están llevando a cabo, como en Canadá con la marihuana, y la cosa es que parece que sería una buena forma de luchar contra los narcotraficantes, ¿no? Alkola legala bada, eske marihuana, ondo dago legalizatzea. Ze askoz arrisku gutxiago daukala, eta kimioterapia eta mina aliviatzeko, ondo dago. Pues la verdad es que yo pienso que eso sería algo muy catastrófico para el país si es que se llega a legalizar estas cosas. Y pues la verdad es que estoy 100% en contra de las drogas y de ningún tipo de droga, incluso el tabaco, que no me gusta, y no estoy apoyando a esas cosas. Droga ilegala derez, kalitatea ez da ona eta trafikoa eta hori, principios ideia ona izango zen. Pienso que no es correcto, porque legalización de drogas, no sé, suena un poco raro, ¿no? Pues yo no estoy de acuerdo. No estoy de acuerdo con ello porque es un tema un poco, ¿no? Un poco raro que no se puede legalizar las drogas. Aquí no se puede legalizar las drogas porque vamos a ir mal. Vamos a ir mal. Pienso de que no tenía que existir la droga.
mayormente ni para la gente joven ni para la gente mayor, porque es malo para la salud y malo para todo, y para la juventud, porque así estamos. Y los que venden, hacen negocio con las drogas y están millonarios, y los demás arruinados y en los hospitales enfermos y malos. Bueno, uste dut pertsona bakoitza librea dela bere bizitza nahi duen moduan kudeatzeko eta eramateko, eta uste dut, naiz eta modu arduratsu baten aldeko apustua egin, uste dut despenalizazioa edo etorri behar dela behintzat, eta drogen inguruko arazoa bere errotik hartu eta ez eramatea bide represiboetara edo penalizaziora. Bueno, en general soy partidario. Luego habría que hablar de matices, condiciones y formas, pero lo que está claro es que hay un mercado negro. Va a seguir habiéndolo y es un mercado negro que no llega al erario público. Solamente por interés económico ya habría que hacerlo, más allá de otros aspectos. Yo creo que debería legalizarse sí o sí, porque eso puede traer muchas cosas positivas y eliminarse muchas de las negativas que trae la droga, ¿no? Primero porque ya hoy en día hay más información de la que había antes, pero creo que la gente debe elegir y debe tener la cabeza, y igual es eso lo que tenemos que dar, más que prohibir, educar a cómo utilizarlas, como ya se ha visto en otros países, como en Holanda, por ejemplo, sitio en el que he estado viviendo varios años y veía la forma que tienen de utilizar las drogas y toda la información que tienen gracias a que está legalizada. Y yo creo que uno de los problemas más graves que tenemos no es la droga en sí, sino el que no sea libre, que esté ilegalizada, y entonces a la hora de comprarla tienes que acceder a sitios ilegales que no tienen control, y entonces ahí es cuando realmente se genera el problema. Legalizazioaren alde nago, iruditzen zaidalako eta gehiagizu sakondu, baina batetik ekoizten duen jendeak eta batez ere ekoizpenean esplotatuta dagoen jendeak eta aukera hobeak izan ditzazkela lanean aritzeko eta mafiak egiteko eta horrela, hobeak. Eta gero bestetik droga, zer sartzen dugun, zer ez hobeto arautua egongo delako eta jakiteko aukera izango dugulako, eta uste dut denaren legalizazioarekin batera informazio gehiago, kultura informatibo zabal bat izan barko genukena gero drogen inguruan. Droga legalizazioaren asuntuan niretzat oso sakona da, eta agian trafiko ilegalaren kontran zerbait egin nahi baldin badugu, agian ona izango litzateke, baina nik uste dut osasunarentzat eta holan droga asko ez direla oso komenigarriak. Batez ere nik gustatuko litzaidake legalizatzea trafikoaren asuntuak eta holan konpontzeko. Trafiko ilegalaren arazoak eta hola. Drogak horrela bezala, droga moduan ikusita, ez dira onak, denok dakigu. Baina agian hori debekatzea egotearena atraktiboagoa egiten dute pertsona askorentzat. Agian hori kenduta ez legoke hainbeste arazorik izango. Adibidez, nire ustez, alkohola eta tabakoa ez da beste droga batzuekin konparatu behar. Zut ezberdinak direla, bai, kaltegarriak dira, bai, dana bezala, baina hori, muturrak ez dira onak, ez ez asko. Agian oreka bilatuta eta hori, debekatuaren morbuak enduta, agian zeo zer konpantuko genuke. Bueno, eta ja azken...
Orain bai, bezatzen nahi jarrapatua nuela, baina ez. Iritsi gara ja laugarren puntura, legalizazio Euskal Herrian. Zein da zuen proposamena, nola indiko zen, marko ezberdinak ditugu, badugu iparraldeko egoera politiko instituzionala, badugu Nafarroakoa, badugu Baskongadetakoa. Honen aurrean zer, ez? Ez da erreza, ez? Azken finean, droga ezberdin asko daude, efektu ezberdinak, arrisku maila ezberdinak, jendearen pertzepzioare ezberdina da. Nire ustez, sustantzia ezberdinetarako regulazio ezberdinak ere egon beharko lirateke. Ez da gauza bera heroina edo kanabisa, esate baterako. Eta, bueno, nire ustez landatu aldirenak, landatzeko eskubidea egon behar da, eta zeure kabuz ekoizteko. Beste hainbat droga nire ustez farmazian sartu beharko lirateke, beste garai batean gertatzen zan bezala, kokaina edo estasia edo ikusi beharko genuke, zeintzu dositan, zeintzu formatotan eta horrela. Nire ustez eztabaida egin behar dugu. Kontutan hartu behar dugu, debekua esperimentu bat izan dela, baina 100 piku urte daraman esperimentua eta belaunaldietan ez dugu besterik ezagutu. Orduan, horri aurre egiteko modua edo alternatiba bilatzeko eredua ezin da berdina izan leku guztietan, eta nire ustez gainera esperimentuak egin behar dira, ez? Seguru asko erabatean legalizatuta gero konturatuko gara, sistema horrek bere akatsa dauzkala, eta orduan nire ustez gauzak pixkanak hain behar dira, eztabaida sozial zabal baten ondorioz, kanabisarekin hasiko nintzateke horretan ere nire ustez konsensu soziala badagoelako, baina nien nintzateke horretara mugatuko, baina hori ez daukat oso argi kasu bakoitzean zer egin, ez? Behar bada intuitiboki esan aldugu, ez? Leku bat egokiagoa izan alda, gauza bat, menik adibidez kanabisa ez du farmazian ikusten, espada gaixori dagoen batentzat, eta errezetarekin. Bestela, hor edozein lekutan landatu alden zeo zer eta beti hortik egon dena, baina MDMA-arekin, horrek exigitzen duen kalitate kontrolarekin, horrek dauzkan berrizigarritasunarekin, bestera bat, baina igual zuen badakazue zeo zer argiago, baina nik argi daukat nora ez dugun joan behar, baina ez daukat oso argi nola gauzatu hori puntuz puntu. Zut gauza bakarri argi dagona da, eta ustut aditu guztiek ados dago horrekin da, debeko hautz egin duela, ez ditu bete bere helburuak, eta orduan nolabait aldatu egin behar da. Nola aldatu hori da komplikatua dena. Niztut, garrantzitsuen izango da, existitzen den egoera bat normalizatzea, kanabisaren inguran niztut igual aurreratu egi dagola, eta hortik aurreri beste guztia arautu. Nolabait, ni legalizatu baino, arautu, zentsu batean edo bestea, sustantziaren arabera, egoera sozialaren arabera. Azken hitzak. Apenas 2 minutu ditugu eta zaretela. Nik bakarrik goraipatu nahi dut, legalizazioak ez dituela drogek eragiten dituzten arazoak konponduko ditu asko, konponduko ditu ilegalizazioari lotutakoak. Baina lehen aipatu duzuna, tabakoak, alkoholak erakusten digu, ziurrenik drogen arazoa gehiago dagoela gure sistemari lotuta, kapitalismoari lotuta, kontsumismoari lotuta, liberalismoari lotuta, sustantziei berei baino. Orduan nik uste hori arautu behar dela, baina aintzat hartu behar dugula, arazoa ez dela drogak, arazoa da daukagun sistema, daukagun gizartea. Eta drogen arazoa da horren isla bat, ez da gehiago. Bai, ni ados nago ere. Nikola, azken hitzak direnez, proposatuko nuke dena da pixkat gure begiak irekitzea, eta jarrera malguago batzuk sustatzea. Nire ustez tabako, alkola,
eta hainbat medikamentu urekin egiten diren erabilerak, ez? Arriskutsuak dira, eta hori ere onartu beharra dago, eta edozein drogarekin erabilera arriskutsuak egin ditzakegu, eta nolabait horren inguruan hausnarketa zabaltzean nietzako da pixkat klabea, ez? Zenolako kontsumoak egiten ditugu, zenolako tokitan erosten dugu, ze baldintzatan, nerabaikin zer pasatzen da, helduekin, eta luze bat. Ailaket, agurtu. Bueno, agurtzeko batez ere gure aldetik esatea, debate hau bultzatu egin behar dela, legalizazioaren alde ez edo bultzatu egin behar dela, eta bitartean zer, kontsumo arduratsua eta arrisku murrizketa. Besterik ez. Bueno, pues eskerrik asko, oin agurtzeko, erakutsi nahi diegu ikusleei zeintzuk gazen hemen, eta eskertu nahi dizuegu hemen zaudeten danoi. Bueno, etorri izana, eta ja de paso orkestuko zaituztegu. Honekin ez zenuten kontatzen, ez da? Bueno, Jaitza, hau da, abokatua. Unai daukagu ere bai, Ailaketeko kidia, Sheila, gaur kamara. Maria, Bilbotarra. Ez? Gernika, kasi. Arturo Gazeizarra. Eta Maria Horratzia. Oh, Paula! Ez que esto papera. Eta Paula, barkatu. Eta hoi izan da dena, eskerrik asko, eta aurren arte. Hala, esan. Arratsaldeon, etxaldeko emakumea gara, eta gure jardunaldietan, usta jasoz jardunaldietan, elikadura burujabetza eta feminismoa nola uztartu aztertuko dugu. Etor zaitezte mesedez laguntzera.